Ados, ondo pasa. Goazen, Potx! Goazen ba! Iapa! Iapa! Oi, non gaude, Sabizaun? Potx, kanpezura etorri gara. Eta begira, hor dago Maili gure zain. Goazen! Ai, bai! Maili Agirre bertsolaria, kaixo? Kaixo, bikote, egunon Potx, zer moduz? Ba, ondo, baina, bueno, egia esan oraindik ez dakit zer egiten dugun kanpezon. Beira, Potx, lotxokin egin duzun tratua desastre hutsa izan da. Beraz, tratuak fundamentuz egiteko jakin behar duzun kondaira bat kontatuko dizu, bai. Hori da, antzinako historio bat da eta irakaspen polit batu. Entzun adi, Potx, horrela dio. Orain dela urte asko, sagu izurrite ikaragarri bat egon zen kanpezuko herrian. Etxeetan, elizan, soroetan, edonon agertzen ziren karraskari txiki haiek. Egoerari konponbidea emateko asmoz, bilera handi batean bildu ziren herritar guztiak, zein baino zein nazkatuago, eta azti bati laguntza eskatzea erabaki zuten. Hala, kanpezu kanpoaldean bizi zen azti batengana gerturatu ziren herritarrak, eta aztiak, hauen atxipena ikusirik, tratua eskaini zien. Berak sagu guztiak desagerraraziko zituen 6 egunetan, eta trukean, untxiak, ahari bat eta 20 erreal eman beharko zizkioten. Herritarrek, beste aukera baten faltan, tratua onartu zuten. Aizu, kondaira oso interesgarria da, Baina oraindik ez dut ulertu zer egin duten gaizki tratu horretan, por cierto, saguena, azen gazka, Lasai, Potx, kondaira oraindik ez da maitu. Begira, Potx sagu bat! Non! Sabizaun, ez egin barrerik, Ez ni distraitu. Maile, segi kondairarekin mesedez. Ea bai, hobe izango dugu jarraitzea, honela dio. Aztiak berehala jaso zuen eskatutako guztia. Baina 6 egunak igaro ondoren, saguek herrian barrenan jarraitzen zuten etxe, eliza eta soroetan. Haserre bizian, herritarrak aztiarengana hurbildu ziren berriro, azalpen eske. Aizu! Saguak 6 egunetan joango zirela esan zen egun, 8 egun pasa dira, eta saguek oraindik herrian jarraitzen dute. Bai, ez zer baino lehen esan. Saguek ze bustan mota dute, motza ala luzea. Luzea? Ba, orain ulertu dut gertatutakoa. Sentitzen dut lagun, baina nire araoak bustan motzeko saguentzat bakarrik dira eraginkorrak. Nola etorri hona gauza bat esan behar dizut azkeneko aldia darlako zerbait egiten zula ulertzen. Esaten da kanpezuko herritarrek sekulako mendeku hartu zutela Ziria sartu zien aztiaren aurka. Eta egia izango da, ordutik ezbaitu inorkaren berririk izan. Eta alabazan edo ez bazan, zar dadila Euskal Omendiko plazan. Uste dut ulertu dudala. Aztiak trampa egin zien herritarrei. Bai? Herritarrak berriz erori ziren aztiaren abarruan. Hori da, eta liburu honetan bada kondaira honen ikasbidea laburbiltzen duen bertso bat. Kantatu nirekin, Potx. Bai, ea. Nola bizitzan egiten diren, hainbat truke eta tratu, pertsona batzuk zain daude beti, ea Ziria noiz hartu, gezurra esaten dute edota, egiak ora pilatu. Beraz eduki pazientzia eta hitz hauek kontuan hartu. Sorpresa txarrak ekiditeko, aurretik ondo pentsatu. Itazek lehen esan bezala, tratu bat egin aurretik ondo ezagutu behar da negoziatzen ari zanen hori, fidagarria eta bidezko den edo ez. Bestela begira herritarrei gertatutakoa. Ba, arrazoi osoa duzue, lotxekin tratua berregingo dut orain. Tira, ba, goazten etxera Potx berandu gioren, Bai, eskerrik asko irakaspenagatik. Zuei bikote, eta etorri Arabara bisitan nahi duzuenean. Mila esker, Maili, agur! Agur! Bai! Potx argi duzu orduan zer egin behar duzun, ezta? Bai, lotxekin tratua berregin. Eba, goazen! Iapa! Iapa! Iapa!